Andriok, egun ondizuela, zer modu zeate? Bolatoki bikaina egin diute, zarautzen, lehengo joku zaharrak eta berriz berpizteko, eta gaur Arraio Irratian 8. urtemuga dalata, festa ederra antolatu dugu. Poixan Tolosa, egun ondizula? Egun Xabier, egun egia esan guztua mateke, azaldiko partez, zausko kalitatea eta olako ambiente guztia, mutil neska, zahar gazte eta dana batea hemen, poligono, jolasak. Montatu nahi izan dugu, hori behar, jendia ez duen ezagutu, oldapina jolazte, pixkat etorri eta ezagutu, nola jolazten da, aragoa pixkat jakin, eta nahi dugu, pixkat, hemendikan, hilabetero, mostegunero bildu, eta zehose jolaztu, pixkat errekuperatu beratoko. Egon behituela.